Eberdion, Joseba. Ni zigor ajuria naiz, eta hemen gaude lantxo behen, eta hau da nire taberna, Santi taberna eta zuen taberna ere bai. Santi taberna, izena dator, Ariñako Eguresabaren eitaren izenetik. Ondala 50 urte ireki izan, eta gero neuk hartu nabe. Bereizten garena da produktuan, bertoko arraina, gero temporadako produktuak, arrozet diferenteak, eta hori, temporako produktuak. Bueno, Joseba, orain errezeta gozo bat prestatuko dugu, bertoko lupina, lupina plantxan, olio herrearekin eta barazkiekin. Alkorko platearen ezagaiak dira lupi basatia, berakatsa, olioa, mejunje bat egiten duguna gure etxean, hemen dugu soja, opurtxu bat, manzanilla, berakatxe berindua, eta perejilean emulsio bat. Orain eramango dugu lupina, plantxara, eta bertan markatuko dugu, labara sartu baino harinago. Bota dut gatsa apur bat, olioa ahumatu apur bat, eta orain plantxara botatuko dugu. Lupina bat, además, basatia da, bermeotik ikarrikoa, eta kalitatea handikoa. Orain hau menjungie, botako purtsu bet, bagusto txumoteko, errezila, orain atal egingo dugu, plaka batera, gero, zartxeko laban. Doratzen etxean gugu refritu be, gindiak ari gina botako diogu, apurtxu bat, baina ez eskorik. Refritu botata gero, orain botako diogu mejunje apurtxu bat gehiago. Ba, orain labara sartuko dugu, Egon da hogeita hamar gradutan, 6 minutxu, igual gitxiago, 6-5 minutxu. Bere guarnizioa edo akompainamendua egingo dugu, ba, berdura talde honekin. Olio pizka bat azteko, berakatze pizka bat. Ba, orain hartuko dugu berdure sorta hau, hasiko gara tipulinarekin, da, zanahoriarekin, gero txampiñoa, piper berdea, kalabazina, tomate txikiak, da, harto txikia. Soja apur bat dutako diogu, manzanilla apur bat, egualdeko manzanilla, eta gatz pixka bat duain. Da, atara egingo dugu, ja, labatik. Hemen plakan, holako emulsio bat, deko, ba, jugo guztizek, mejungea, lupinaren jugoak bebai, da, horan botako gu, ena ganetik. Gat baltza da, batxu beti magien alako, ez da, ez deko sabore asko diferenterik, txura polita hartziko. Da, horain enpatatzen hartziko gara. Dengo, hau, perrezin emulsioa botako dugu hemen, horain lupin zati hartuko dugu, horain guarnizioa, da, azkenik, beraren emulsioa, gainetik botako dugu lupinari. Joseba, espero dut hemen egin dugun lupin hau gustatzea, eta hemen gaude, Santi tabernan, eta erantxo be, paraje derro honetan, eta espero dut zunean, etorri, ona. Bueno, erorte, haupa!